Erreakzio hau idatzita dago testu honen bidez. Potasio permanganatoak, esaten du potasio permanganatoak, egiten duela hidrogeno sulfuroa eraman sufre elementaleraino. Hau da, sufre elementala izango zen, sufrea bakarrik, azpiindize barik. Eta permanganato anioia manganeso 2 ioiraino pasatzen dela esaten dute. Beraz, hemen daukaguna erreakzio bat, gauza asko faltatzen zaizkio, baina gu egingo duguna izango da erreakzio hau doitu, erreakzio ionikoa doitzen. Horregaitik, potasio adibidez, ez da agertuko gure erreakzioan, berari ez zaiolako ezer gertatzen, ez da ez oxidatzen, ez erreduzitzen. Hau da, idatziko dugu erreakzio ionikoa, potasio eta permanganatoan disoziaturik geratzen da potasio permanganatoa, hidrogeno sulfuroa geratuko da protoiak ematen, 2 protoi aterako dira, eta sulfuro anioia askatuz. Eskuineko atalian, sufre elementala, noski ez da disoziatuko, eta manganesoa badago bebai katioi moduan. Beraz, hemen orain begiratu beharko genduke zeintzu diren elementu guztien oxidazio zenbakiak. Badakizu permanganatoa agertzen denean, manganesoari beti gertatuko zaio zerbait. Eta hemen ikusten dugu 7tik 2raino pasatzen dela. Beraz hemen erredukzio bat dago. Eta hori izango da gure erreakzio erdi bat. Pitxartian, gertatzen zaio sufreari, pasatzen dela -2 izatetik 0 izatera. 0 izango da, elementua agertzen denean, karga bakoa eta beste elementu batekin lotu gabe, oxidazio zenbakia 0koa daukagu. Orduan, kasu honetan, gertatzen dena da oxidazioa. Orduan, egingo duguna izango da erreakzio erdiak idatzi. Erreakzio erdiak beti izango dira, oxidazioa eta erredukzioa, biak gertatu behar dira, aldi berean, eta kasu bakoitzian elektroiak egongo dira alderdi baten, ero bestean. Oxidazioaren kasuan ikusiko dugu elektroiak eskuineko atalian geratuko direla. Oxidazioa, guk hor daukagu, gertatzen dana sulfurotik, sufre elemental eman arte. Eta erredukzioa berriz, permanganatotik, manganeso katioia eman arte. Orain, erreakzioak doitu behar ditugu, eta lehenengo begiratuko dugu, ia doituta dauden sufre eta manganesoa. Horrek dira gure erreakzio honetan oxidatu ero erreduzitzen direnak. Goiko kasuan, sufrea, ikusten dugu, badagoela doituta, sufre bakarra dagoago alderdi bietan, beraz ez dugu koefizienteri jarri behar, eta beko kasuan ere bai manganeso bat eta manganeso bat agertzen direlako. Orduan, hurrengo pausua izango da gainontzeko elementuak doitzea. Zeintzuk izango dira gainontzekoak? Oxigenoa eta hidrogenoa. Kasu honetan, oxigenoak doitu behar ditugu, oxigenoa faltatzen diren tokian 4 ur gehituta. Orduan, badakigu beste atalean, orain konpondu behar dugu hidrogenoen doiketa ondo geratzeko 8 protoi gehituz. Honela, elementu guztiak doituta geratuko dira, baina hemen ikusten dugu karga +7koa dela, eta eskuineko partian berriz +2koa da karga. Orduan, elektroiak ipini behar dira.
Nun, eskerreko partian. Eskerreko partian elektroiak ipini behar ditugu, zenbat, 7tik 2 bajatzeko, 5 elektroi jarri behar dira. Honela, erreazioa doituta geratzen da. Goikoan, ikusten dugu, kargak hemen -2ko kargarekin hasten gara 0 kargarekin bukatzeko. Elektroiak hemen gehitu behar dira orduan. Zenbat elektroi gehituko dira? 2 elektroi 0tik -2 bajatzeko. Ikusten ditugun zenbakiak, elektroien kopuruak, ez dira bardinak. Hemen 2koa eta hemen 5tekoa. Orduan, egin beharko duguna izango da, biak bardinak izan daitezen, biderkatu behar dugu goiko erreazioa biderkatuko dugu 5tekin, eta bekoa 2rekin. Orduan, goian ipiniko dugu bider 5, eta behian ipini beharko dugu bider 2. Horrela, 10 elektroi geratuko dira ekuazio bietan. Honekin, egin behar duguna da, erreazio biak batu, erreazio erdiak batu, erreazio ioniko bat lortu arte. Erreazio ioniko doitua, da orain idatziko duguna, erreazio ionikoa, baina ja doituta, ez goian idatzi dugun moduan. Erreazio ioniko doitua izango da 5 sulfuro gehi 2 permanganato gehi 16 protoi. Eskuineko atalian 5 sufre gehi 2 manganeso katioi eta 8 ur. Esan dugu erreazio ionikoa lortuko dugula. Zergaitik, faltatzen direlako hainbat elementu, adibidez, potasioa eta bar. Orduan, erreazio ioniko doituarekin geratuko gara, ontzat emango dugu doiketa hau, baina beti egin dezakezu konprobazioa. Adibidez, goazen konprobatzen sufreak ondo dauden. Hemen sufre bat dago, eta 5 sufre daude, hemen, eta hemen ere beste 5 sufre. Manganeso 2 daude hemen, eta beste 2 hemen, oxigenoak 8, eta beste 8 oxigeno hemen. Hidrogenoak 16 hemen, eta beste 16 hidrogeno eskuinean. Beraz, honekin esan dezakegu doitu dugula erreazio ionikoa.